Badira babesten gaituzten lerroak. Batzuetan ez ditugu ikusten, baina inguruan ditugu beti eta gorriak dira, zeharkatu behar ez direla jakiteko. Gurutzatzen direnean mingarria delako. Zure bikotekideak iraintzen bazaitu, txiki edo errudun sentiarazten bazaitu, maiz kritikatzen bazaitu. Zure bizitza, dirua, telefonoa kontrolatzen baditu, kontuan hartzen ez bazaitu edota isiltasunarekin zigortu. Zure familia, lagun edo ingurukoengandik urruntzen bazaitu, harreman sexualak izatera behartzen bazaitu. Egoera hauetakoren bat ezaguna bazaizu, zure bikotekidea lerro gorriak gurutzatzen ari denaren seinale da ziur aski. Babestu zaitez, laguntza eskatu.